Seguru zuri ere gertatu izan zaizula. Bainu luze eta lasaigarri bat hartu duzu, edo igerilekuan saio eder bat egin duzu, kanpora atera eta eskuetako azala zimur-zimur egina duzu. Ohikoa da hori. Eskuak eta hankak uretan denbora luzez izan ezkero, azala beratu eta zimurtu egiten da. Epidermisak inguruko ura xurgatu duelako gertatzen da hori. Ura azalaren poroetatik sartzen da eta zelulak puztu egiten dira. Ondorioz, azala handitu egiten da, era ez uniformean, eta tolestu egiten da, zimurtu. Gainera, xaboia erabiltzen bada, eragina are eta nabarmenagoa da. Izan ere, xaboiak azaleko gantza erauzten du eta horrek urari bidea errazten dio. Dena den, esku aurretan eta hankazpietan berez oso erraz galtzen da gantza, etengabe igurtzen ari baitira. Horregatik, horiexek dira uretan gehien zimurtzen diren gorputz atalak. Tira, horregatik bakarrik ez. Kontuan izan behar da baita ere, esku aurretako eta hankazpiko epidermisa lodiagoa dela, eta ondorioz, hantura nabarmenagoa dela. Hortaz, azala beratuta eta zimurtuta izatea gozkia ematen badizu, egin kasu gomendio honi. Dutxa azkar bat eta kalera.